kongresu bat da, itsas energietara zuzendute dauena, eta bertan ikusten dugu mundu mailan ze prototipo garatzen dabizen, eta ez hori bakarrik, baizik eta baitxe be, eztabaidatzen gabizena da, ze legedi sortu biharra dauen, eta zelan lagundu leiken teknologi azpigaratu honek garatzera bidien, ze urratz emon bidien. Donosti eta eguraldi honekin, esango neukenik, 10 bat jarriko neukixola, ez da, munduen zema leku dauz onakuek olako kongresua deitzeko, itsas energien gainen berbain eta itxoso parien egon, ez da. Ez bakarrik profesionalki teknologia honek garatzeko kongresu bat, baizik eta baitxe be ezagutarazten gabiz gure lurra, ez? Kasu honetan Donosti, bai leku egoki badalako ondo jateko, egun eder batzu pastako, eta bai, eduki dugu aukerie bertoko jente bategaz horra itxeko, eta esan da oso gustora dago ezela hemen bai. Mundu mailan 30 bat herrialde desberdinetatik jatorkule jentie eta 600 bat aditu dago ezela itsas energia honetan, Kursalako eraikin paregabe honetan oso ondo egokitzen da, bai bilerak eitzeko, bai mahai inguruek eitzeko, bai sesio plenarisuek eitzeko, eta bai erakusketako gune batzuk jartzeko oso gune egokixe ikusi gendun zala, eta argi dagoena da, halan da bidela izaten.